nuen, eta ohar bat idatzi nuen, lau edo bosgarren folioan, gogaktatu da, Jasonen, idatzi nuen ohar bat esanez, estilo honekin alda, novela guztia, aguantatuko ote dut, estilo hau, egin nuen, akotazioa, gero jarraitu nuen, eta bai, kurtantzitzaian, eta bueno, egin nuen alako dekalogoa, kritikoei eta kanonak eta esartzen dituzten hoiei, unibertsitateko jende hoiei, gustatzen zaila asko dekalogoak eta alako gauzakin ibiltzea, eta bueno, nik egin nuen, ez da dekalogo edo oktogono edo zer den, alako apunte sorta bat, novela esplikatzen duena. Asko gustatu zain novela da, Jasoneri idatzi diodan gutun bat, horrela irakurriko izuet. Asko gustatu zain novela, baina ez ahaztu gauza bat. Nik zu asko maite zaitut, eta ondorioz, zuk egindako ere maitatzeko aurre disposizio bat daukat. Irakurleak ez zaitu maite, a priori. Eta novela jarrera hotzagoarekin irakurriko du. Baina hala ere, gustatu zaitu. Barre asko egin dut, umore asko dago eta umore ona, zorrotza delako, kaustikoa, zinikoa. Esaten ez ditugun gauzak, botatzen dituelako neskak, xalo. Personajea oso erakargarria da, empatia sortzen du arekiko. Jakin nahi dituzuaren gauzak, eta miresten duzu gauzak diren bezala kontatzeko daukan ausardia, eta eromena itxurakerietan galdu gabe. Gustatzen zait sexuaz hain natural hitz egitea, gordi, aipatzea izenak, organoak, sexuaren erabilpena. Apurtzen du askotan sexuaren inguruan antolatu den erromantizismoa. Lau, ez da ezer gertatzen, baina bizitza bat ari da gertatzen irakurlearen begien aurrean. Akziorik ez dago, baina etengabeko irudi zaparra da jasotzen du irakurleak, eta horrek suspensea sortzen du. Aurrena, botako duena, zer izango den. Bosgarren puntua, oso gogo eta politak daude novelan. Zorrotzak, idazle bezala, heldutasuna, eta hau Xabierrek aipatu du eta Xabierrek eta ados nago horretan, heldutasuna lortu duzula edo lortzeko bidean zaudela adierazten dutenak. Asko lagundu dizu prentsan idatzi beharrak, gauzak pentsatu beharrak. 6. Oso sorpresa atsegina izango da liburu hau irakurle askorentzat. Erraz irakurriko dute, azkar irakurriko dute, eta demora ez duzula alferrik galdu sentiaraziko dizu. Sitcom edo komedia situazioan antzeko bat ikusi duzun sentipena ere uzten du novelak. Personaiak sartu irten dabiltza, bakoitza bere helburu sekretuekin. 7. puntua. Dialogoak oso ongi daude, hor ere zuen esperientzia antzematen da. Esan behar da Jasone gidoilaria dala, gidoilari izan lana egindakoa, eta bueno, esan ere idazten du. Eta gero hori sumatzen da baita ere literatura egiterako orduan. Naiz eta ez diren dialogo klasikoak, monologoa da, baina dialogatua. Beste partea ez dugu entzuten, beste atze esaten du, baina horrela irakurleak osatzen du bere irudimenean, eta horregatik sentiaraziko dio, liburuak bere ere partaide dela. Osatzen ari dela, zuk idatzi duzuna. Eta hori lortzea bere gauza zaila da. Eta 8, interesak ez du behera egiten novela aurrera doan bezala. Hasieran gauza fribolo bat iruditu arren, laizter ikusten da sakoneko gai asko dagoela hor. Pixka bat, engainosoa da alde hortatik. Airean, konpondu gabe emakume horren baitan gertatzen direla sakoneko eta guztion bizitzetan dauden arazo eta konflikto eta frustrazio eta trauma asko. Roma dirudi asko eta novelak, baina gero ikusten duzu ez dela Roma bat. Estiloa da oso bitxia, hasieran esan dizudan bezala, arriskatu egin duzu eta justu bat izan da alde hortatik narraziorik gabe zerbait kontatzea. Dena papatiko burutazioen bitartez eta alde horretatik oso modernoa eta berritzailea iruditu zait. Laburtuz, nik bi ideia nabarmenduko dituzke novela honetan. Batetik personaia da biluragarria, personaia ikusten antologikoa dela. Nobera guztia sortzen da personai horren
burutazioetatik, bere burutik sortzen den uholde bada, sumendi bat, eta horren personaia hori gabetzen egongo novela. Personaian, niri ditu zait, pixka bat, gustatzen zait referente batzuek hartzea, ezta? Eta gogora ekarri dit, Goli personaia, ezta? Desayuno en Tiffany's, Batman kapoteren aurazako personaia hura. Gogora ekarrezake puntu batzuetan ere, bat Delibesen 5 horas con Mario, eta badoka alako antzerki egitura bat ere badoka, alde horretik oso liluragarria personaia. Eta gero, bigarren gauza laburtzeko, aipagarrina ahotsa da, ahotsa. Alegia ahots bat sortu du, ahots bat eraiki du, Jasonek, eta ahots hori bera da novelaren funtsa. Ahotsa da novela. Alegia, egoera horretan dagoen personaia batek nola hitz egiten du, nola hitz egingo luke, nola planteatu gauzak. Berak sortu egin du, hor antzematen da, lan asko dagoela ahots hori sortzeko egin alorren atzean. Eta gauza zaila dena, lan handi hori hartuta gero, irakurleari oso erraxa, oso xamusatzen zaio ahots hori.